Gaur EH Bildu hemen dago Alonsotegin, duela 36 urte egondako sarrazkien biktimei gure elkartasuna eta gertutasuna adierazteko. Uste dugu beharrezkoa dela Euskal Herrian pairatutako gatazka bortitzaren biktima guztiei behin eta berriro gertutasuna eta elkartasuna adieraztea, eta horregatik gaude gaur hemen. Biktima hauek izan ziren atentatu baten biktima 80. Urtean, beste inguru oso bortitz batean, eta biktima hauek beste batzuekin batera nolabaiteko biktima ahaztuak izan dira azken urteotan. Estatuaren biktimak izan dira biktima ahaztuak, edo batzuk behintzat nahi izan dute ahaztuak izatea, nahiz eta herriaren gogoan beti egon. Batzuk nahi zuten biktima hauek ahaztuak izatea eta bigarren baiako biktimak izatea, eta hori da euskal gizarteak permitituko ez duena. Ez dugu permitituko ahaztuak edo bigarren baiako biktimatzat jotzea. 80. Urtean besteak beste Alonsotegin gertatu zen sarrazkitik aparte egon ziren beste ekintza oso bortitzak estatuaren elemento parapolizialaren violentziaren eskutik, batzuk aipatzearren Derion egondako bortxaketa eta heriotza Anatere Berruetan gaztearena, edota Bilbon atzeko zinegotzi baten haurtzaindegi baten kontrako bomba baten ondorioz egondako bi hildako. Hori da testu ingurua, hori da garai horretan bizi izan genuen estatuaren violentzia, eta hori da batzuk izkutatu nahi dutena, eta beste batzuk behin eta berriro mahai gainean jarri nahi dugula, biktima hauek ere ez direlako beste inor baino gutxiago, ez inor baino gehiago, baina ez da ere inor baino gutxiago. Uste dugu biktima guztiei adierazi behar zaiela, esan dudan moduan, elkartasuna, babesa eta laguntza. Eta baita ere, erreparazioa eskaini behar dio gizarte honek. Eta benetako erreparazioa egoteko, ezinbesteko baldintza da egia ezagutzea. Kasu honetan, Alonsotegiko sarrazkiaren kasuan, ez dugu egia ezagutzen, estatuaren violentziarekin zerikusirik daukan hainbat violentzia ekimenetan ez daukagu egiarik, eta uste dut badela garaia egia exigitzeko. Argi eta garbi, esaten dugu EH Bilduren izenean, badela garaia estatuak behingoz onar dezan daukan erantzukizuna estatu violentzian, estatu terrorismoan eta torturan besteak beste. Violentzia hori ere existitu delako, violentzia horren egileak impunitatea ezagutu dutelako, estatu bera egon delako atzean. Beraz uste dugu, badela garaia impunitatearen amaitzeko eta impunitatearekin amaitzeko ezinbesteko urratsa da egia eta biktima guzti errekonozimendua.